Zer bihurtu da Ela zuretzako, Teresa? Nire bizitza aldatu duen gauza bat edo gaixotasuna edo nik oain gaur egun, nik 57 urte ditut, eta egon beharko nukela bizitzaz gozatzen, dagoeneko jaben ere bi semeak hazita, eta gozatzen dugu, baina oso ezberdin. Emozio aldetikan kendu nahu, lapurtu dit desente. Ze somatzen dudan faltan, nik askotan, hori, eskutik helduta joatea, ze oain beti joaten gara, bat ni zutik bera eserita, eta batzutan hori oian gaudenean etzan da, besarkatu nozazu, ze oain da daukagun aukera bakarra. Egunean zehar, distantzia dugu. Zuk pentsa, nik nire aldamenean lotan dagonak, hor dagoela bere maskararekin, nik ezin diot musu bat eman. Mango diot eskuan, edo mango... Eta ez da egun bakarra. Egunero. Eta horrela, zenbat denbora. Nik askotan ez dakit nola... Horregatik ere, babestu egiten dut, baina, adarra jotzen diot baita ere. Ze humorea beti daukagu. Ez da galdu behar. Ez. Askotan beak esaten du bera panpina bat, nire panpina dela. Eguri esan digo. Bai, pues, ez da panpina da nire senarra. Hori ez da haztu behar. Eta nik askotan pertsona hori behar dut. Eta naiz eta maskararekin egon, edo naiz eta nik hori buruan dut beti. Eta jende askok hori ikusten dula aulkian, edo ikusten dula dakizer. Uste dutela gaixoak direla, baina pertsonak dira. Eta egun 24 orduak ematen dituzu? Bai. Xabier zaintzen? Bai, gaur egun. Nola eramaten da hori? Ez oso ongi. Ez oso ongi. Nire espazioa eta nire ikasi dut behar dudala. Eta ordu pare bat astearte eta ostegunero, joaten naiz biztinara, gimnasiora, egon bar da indartzu, bera mugitzeko eta bera hartatzeko hor. Eta, baita ere egoten naiz beste pertsona batzuekin. Txetik kanpoko zaintzaile batean pentsatzen hasi zarete? Baita ere, baina, pixka eta oaindikan arrotza egiten zaigu, kanpoko norbait sartzea, baina dena iritsikoa. Guk aldugu, beste batzuek ezin dute. Nik hori ere esan behar dut, privilegiatua garela, nola bait. Badaude momentu batzuk zenbat denbora dara matorrela. 4 urte eta piko nekatzen hasia naiz. Pentsatzen duzu, agian bukatzen baldin bada hau, hobe. Baina segituan joaten dira pentsamentu horiek, eta esaten duzu, bueno, a ber, zein behar dugu? Xabierrekin komentatzen duzu guzti hau? Gutxitan. Guk adibidez, horrela itzein ezkero, bukatzen dugu negarrez, eta oso negar gutxi egin dugu. Esaten dunean, onaino iritzi naiz ez dut gehiago nahi edo sufritzen ari naiz gehiago, eta bakitzen dunean joatea, utzi behar zaio joaten, eta lagundu.